Lau aldiz parte hartu dut Olinpiar Jokoetan. Atenas, Pekin, Londres eta Rio. Almudena Cid gimnasia erritmikoan, Ainhoa Ibarra eskian, Maider Telleria belar jokeian, Maialen Chourraut piraguismoan, eta ni. Kirolari gutxi dira lau joko olimpikotan parte hartu ahal izan duenak. Azken finean joko olimpikoak 4 urtean behin ospatzen dira eta horrek esan nahi du 4 jokotan parte hartzeko urte asko egon behar dela goi mailan, ez? Eta horren beste urte goi mailan pasatzea ez da erraza. Txiki txikitatik etxean, hiru ahizpak igeriketan ibili ginen, eta ni igeriketa mundutikan netorren, ez? Baina Zarauzko triatloia eta ikusten nuen txiki txikitatik bai, eta beti atentzioa edo inbidia ematen zidan, ez? Eta pixkanaka hola hasi nintzen beraiekin, ez? Hor hasi nintzen aitai, errepideko bizikleta lapurtzen, eta pixkat, garai hartan ez zeuden emakume asko bizikletan ibiltzen zianak, eta izkutuan da horrela, bizikletan, buelta bat ematen, eta horrela, eta pixkanaka, triatloian probatzen hasi nintzen. Londresekoak izan zian agian, oroitzapen onena daukaten jokoak, ez? Azkenean emaitza onena eta gainetik oso ona lortu nuen, eta jai guztia, jendez gainezka zeon, bulla handia, eta gero, etxetikan ere lagun eta familieko asko neskan bertan. Baina dena ez da ospakizuna. Rio aurretik, aurreko urteak, sailkapen urteak eta nahiko gogorrak izan zian, ez? Ja, lesioak gehiago agertzen hasi zian. Hasi nintzen molestia, hankan, molestia batekin, kezka horrekin, beti ere pixkat, kontrolatzen, baina, ondo nijoan. Riora iritsi nintzanean egin zidaten resonantzia eta ikusi izan arte, min hori ja, hausturagatikan, hezurran hausturagatikan zala. Horrelako kolpea kudeatzea, ez da bat ere erraza, ez? Nahi momentuan, mundua erori zitzaiten, ez? Eta, hasieran, egun oso gogorrak, ez? Azkenean lur jota zaude, baina, joko olimpikotan zaude, etxetikan, familia jun zan, area, gogorra izan zan, baina, azkenean konbentzitu zidaten, igeri eta bizikleta egiteko, eta atera nintzen, eta, gero denborakin ikustezu, ez dakala, beste anekdota bat, eta bizitzan, hori baino, gauza, okerragoa daudela, zer esanik ez, ez? Triatloia erresistentziako kirol bat izatean, normalean, erresistentziako kirol horietan, ordu asko entrenatu behar dira, eta gainetikan, triatloian hiru diziplina ezberdinek, uztartzeia azkenean, hiru diziplina izan da, eta gainetikan erresistentziako, kirola entrenatu behar dian orduak asko dira, ez? Egun bat edo aste bat, entrenatzea asko, bi aste, agian, egiten duzu, ez? Baina azkenean da ia egunero hiru kirolak, denboraldi guztian asko entrenatzen, ia 20 urte ibili naiz, goi mailan, ez? Eta, motivazioa hor mantentzea, batzutan ez da erresa izaten. Nere doaietakoa da, beti gaztetatikan ere, erresistentziako probetan hobeto jarduten nintzen, argia zan ni abiadura handikoa nintzen, baina bai erresistentzia onekoa ez. Eta gero triatloi munduan sartzeakoan asko ikasten da bertan. Hobekuntza hori beti bilatzen, ez? Emaitza igual lasterketa ondo egiten du, baina beti neon behitzen, bueno, baina hemen trantsizioan hau gertatu zait, edo bizikletako hasierako parte hori hortan asko sufritzet eta hor hobetu behar dut. Beti neon nola hobetu bilatzen, ez? Azken urteetan, zorionez, emakumearen prestakuntza fisikoari buruzko ikerketa eta interes gehiago agertu da, ez? Azkenean ezaugarri ezberdinak dauzkagu eta gaur egun bai hilekoaren gaiarekin azkenean gure emakumeangan eta kirola edo lehiaketa bat dezunean edo entrenamentuak asko baldintzatzen faktore bat da eta gaur egun gero eta, nik uste dut, kontuan gero eta gehiago hartzen dan baldintza bat dala. A día de hoy seguimos teniendo una prevalencia del varón en todo tipo de estudios, ya sea de patologías específicas, ausencia de estudios de patologías concretas que afectan a la mujer, y en el rendimiento deportivo no ha sido menos. Se ha normalizado, por ejemplo, la amenorrea, la ausencia de menstruación, la disfunción menstrual, cuando siempre decimos, al menos a mí me gusta decir que la regla es una chivata, te está dando mucha información de qué está pasando en el cuerpo de la mujer y tenemos que utilizarlo en nuestro favor, porque si me permite detectar, anticiparme a problemas que pueda tener esa mujer deportista, como por ejemplo un déficit energético, que la ingesta se esté quedando corta con respecto a su gasto calórico. La amenorrea, la disfunción menstrual no es natural, no es una adaptación fisiológica normal y al final, a los años puedo tener, ya te digo, dislipidemia, problemas cardiometabólicos, depresión, osteoporosis, problemas de fertilidad, de todo tipo. Tenemos décadas de retraso. A las mujeres se nos ha entrenado como si fuéramos hombres en miniatura. El entrenamiento de Pepe, ha llegado Pepa y lo hemos adaptado. Sin embargo, somos fisiológicamente distintas y todo aquello que podamos individualizar al metabolismo específico de la mujer va a ser una posibilidad de ganancia, de beneficio con el que puede contar la mujer si se hicieran las cosas en ese sentido bien, adaptado a nuestra fisiología. Argi dago, eta erresistentzia, oraindik luzeagoko probetan edo emakume eta gizonezkoen arteko ezberdintasun hori gutxitu egiten dala, ez? Gaur egungo, proba, fondoko, ultrafondoko, lehiaketetan eta, azkenian, parekatu egiten da errendimendua, ez? Konparatuta bai, argi dago eta ezin daukatu, gizonezkoak indarra edo esplosibidade edo, askoz handiagoak daukatela, baina gero, iraupen luzeko, probetan, hori, asko berdintzen da, ez? Como no tenemos la testosterona en esas concentraciones en comparación con el varón, nosotros lo que sí que tenemos es un metabolismo muy eficiente. Somos capaces de gastar muy poquito y mantener el esfuerzo. En todo ese tipo de disciplinas que hay que mantener el esfuerzo durante más tiempo, podemos ganar con respecto a las marcas anteriores si se adapta el entrenamiento a la fisiología de la mujer. Por eso yo creo que esas disciplinas de largas distancias, como ahora vemos que mujeres están ganando los ultra trails o pruebas en las que están días compitiendo, tenemos que incorporarnos, tenemos que adaptar el entrenamiento y veremos probablemente a más mujeres consiguiendo podiums. Uste dut, bizi izan ditudan esperientzia guzti horiekin, urte guzti horiekin, zorionekoa izan naizela, ez? Eta nahiz eta gauza batzuk galdu, beste asko irabazi ditut, eta batez ere hori, ez? Agian Esperientziak, ez gauza fisikoak, ba, hor ditudan oroitzapenak eta bizipenak, ez, hor daude. Eta, bueno, nik uste dut, ba, bueno, bizitza pixkat ezberdina eraman detela, baina, bueno, ba, berriz ere, ba, egingo nukela.